Grabatzen ari garen unean goizeko 10:04 diren honetan, iritsi da Wembleyn Txapeldunen Ligako final handiaren eguna hain zuzen ere, Borussia Dortmundek eta Real Madridek elkarren aurka jokatuko duten finala espero gabeko finala zen, egia da askotan Txapeldunen Ligako finalak ez direla espero, bi talde beti goitikan jartzen dira, baina beti egon ohi dira ezustekoak. Eta urtengoan ere horrelaxe gertatu da, kasu honetan, Real Madridena ezin da hainbesteko ezusteko bezala hartu, baina bai Borussia Dortmundena, eta ipagarria gainera talde alemaniarrak egin duen Txapeldunen Liga orain 10 urte gogoratuko dugu beste final bat jokatu zutela, orduan ere gaur egun taldean dauden jokalari asko taldean zeuden, kasu honetan Marco Reus, Mats Hummels, orduan ere Robert Lewandowski, Sommer, Jürgen Kloppen, apur bat ibilbide oparo honen hasiera ere izan zen Borussia Dortmundekoa, eta gaur beste final ikeragarri bat daukate. Oso polita Alemaniarrentzat, nik uste gainera inongo presiori gabe, irtengo direna, presio guztia teorian Real Madridek eraman beharra dauka, baina hortxe Borussia Dortmund beste final batean, eta gainera aurten talde gazte eta sendo batekin, Kobel atepean, Hummels veteranoarekin, Reus veteranoarekin, baina gero ere esate baterako oso final berezia izango da Jadon Sanchorentzat. Jadon Sancho gogoratuko dugu Borussia Dortmunden hasi zela bere goi mailako edo eliteko futboleko lehen pausoak ematen, gero hor hainbeste nabarmendu zen non Manchester Unitedek bere, esango dugu, berrera ikitze faltsu horren barruan sartu zuen, eta Manchester Unitedek fitxatu zuen, eta gero berriro ere Borussia Dortmundera itzu jokalari ingelesa. Eta beste aldetik berriz Real Madrid daukagu eSports Ligako txapelduna, ein batean nahiko nagusitasunez irabazi duena liga, egia esatea nahi bada. Txapeldunen ligan apur bat gehiago kostatu zaio aurten, eta horregatik esango nuke orain artean iristea meritu handiena edo izan duen finala dela Real Madridentzat aurtengoa. Leipzig kanporatu zuen, baina Bernabeun majo sufrituta. Gero Bayern Munichen aurka ere beste horren beste final erdietan, Manchester Cityren aurkako kanporaketa epiko horren inguruan zer esan, eta orain artean Real Madridek 14 aldiz irabazi du Txapeldunen Liga eta ez du finali galdu. Hortxe dago estadistika, baina noski estadistikak hausteko daude. Eta orain goazen pixka bat alor taktikoan edo sartzera eta norgehiagokaren nondik norakoetan, ezta? Alde batetik Borussia Dortmundek erakutsi du Txapeldunen Ligako talde badela, ez hau da, zuk Txapeldunen Ligan jokatzen duzunean oso garrantzitsua da oreka bat mantentzea atzealdean eta erasoan, hau da, presioaren kudeaketa oso garrantzitsua da, norgehiagoka oso fisikoak izaten direlako, askotan ere luzatu egiten direlako gainera, norgehiagoka horiek, eta horregatik entrenatzaileek hor lan handia daukate batez ere beste taldeari presioa egiterako garaian, eta Borussia Dortmundek hori oso ongi kudeatu zuen batez ere Paris Saint-Germainen aurkako itzuliko norgehiagokan. Ez baita erraza, teorian zu baino gehiago den talde baten aurka horrelako partida bat jokatzea zu abantailan zaudenean, ez? Askotan abantailan ez zaudenean hilala bizi joan behar zara, erabat erasora jo behar duzu, alik eta azkarren gola sartzeko antxietate hori ere sartzen zaizu, eta ziur aski Paris Saint-Germainek helburu hori izango zuen Borussia Dortmunden aurka, hau da,
bigarren norgehiagokara agertu eta ahalik eta azkarren gola sartzea, baina Borussia Dortmundek erabat ekidin egin zuen hori, oso ongi kokatu zituen jokalariak batez ere presioan eta horrek Paris Saint-Germaineko atzealdeari zalantzak sortu zizkion eta gainera gero askotan Borussia Dortmundek ere baloia zuenean Paris Saint-Germainek etzekien zer egingo zuen, ez etzekien edo atzean jokatuko zuten apur bat jokoa konserbatzeko gora jokatuko zuten eta begira azkenerako gauza bat eta bestearekin lortu egin zuen Dortmundek Parisi itzuliko norgehiagoka horretan gol hori sartzea eta horrek eman die egin batean finalerako sailkapena. Pentsamendu horrekin jokatu izanak. Real Madridek beste mota bateko jokoa dauka, Carlo Ancelottiren taldeak asko ukitzen du baloia eta horregatik gaurkoan zaila izango du Borussia Dortmundek oreka hori mantentzea eta nik uste entrenamenduetan eta hori inoiz baino gehiago landuko zutela, ez da batez ere jokalari zehatz batzuekiko vigilantzia hori edo esango dugu oso garrantzitsua baita. Eta Terzitzek hori esango zien jokalariei. Zer egin behar du Dortmundek? Oso ondo hartu Vinicius eta Rodrigoren hegalak oso ongi hartu behar ditu gaurkoan. Hau da, oreka hori, nik uste Paris Saint-Germainen aurka presioan lortu zuten oreka hori, gaurkoan lortzen badute, aukera handiak izan ditzaketela Real Madridi erasoko aukerak ekiditeko. Gainontzean Viniciusek eta Rodrigok oso libre hartzen badin badituzte baloiak eta Borussia Dortmundek atzealdea oso aurrean ipintzen badu, hor arazoak izan ditzakete. Eta Real Madridek berdin. Borussia Dortmundek hegaleko jokalari oso azkarrak dauzka, eta behar bada orain artean egin dituen akas batzuk errepikatzen baldin baditu, hor arazoak sortu diezazkioke Dortmundek. Führer daukate, Führer uste dutela. Füllkrug da. Gero Jadon Sancho, Adeyemi, jokalari horiek oso jokalari arriskutsuak dira. Eta gero gainera esperientzia dun jokalariak dituzte, Marco Reus eta Emre Can bezala, hortxe, beti erne egongo direnak, badakitenak, mundu honetan eta finalak eta jokatzen badakiten jokalariak, eta hor kudeatzea Real Madridek ere bere lana izango du, kontuan hartuta gainera urtengoan talde nahiko gaztea aterako duela, zelai erditik aurrera, pentsa. Eduardo Camavinga, 2002koa, Jude Bellingham, 2003koa, Rodrigo, 2001koa, Vinicius, 2000koa, Tchouaméni, 2000koa, esan nahi dut, jokalari gazteak dira oraindik, ez? Jada izarrak dira, oraindik ere gazteak dira, goze hori nabarmen badaukate, eta hor eduki behar du kontu esan dugun bezala Borussia Dortmundek, baina Real Madridek ere Borussia Dortmundek ikusi genuelako Paris Saint-Germainen aurka baloi luze batean jada atzealdearen despiste txiki batek dena pikutara bidali ziola Paris Saint-Germain. Hortxe beraz gakoak, ea zer gertatzen den finalea, bihar goizean izango duzue, gaurkoan ez da izango analisirik, kirolunean bihar goizean izango duzue norgehiagoka horren analisia finalarena, hauxe izan da esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.